Kaixo, Javi Luengo dut izena eta Tolosatik nator, Gipuzkoatik, eta han irakasle bezala herrikide ikastetxean egiten dut. Teknologiekin eta zerikusia daukaten gauzakin. Ja duela desiente urte, lehenengo hurbilketa egin nuen teknologia libreetara, alde batetik softwareetik, eta gero Arduino ezagutu nuen, eta hardware aldetik ezagutu nituen lehenengo teknologia libreak. Abia puntu garrantzitsua izan zen, ate asko irekitzen zizkialako, ezta? Nik uste hezkuntza mailan esperimentatzea eta asko egiten da, garai batean asko esperimentatzen zen simuladorekin, ordenagailuekin, baina pixka galdu zen eskuekin eta benetazko gauzakin esperimentatzeko eta gauzak sortzeko aukera hori, ezta? Orduan Arduino ezagutu nuen eta nire klasetara, batez ere teknologiako ikasgaietara eta txertatu nuen. Nik Arduino hori ikusten dizkiodan eta orokorrean teknologia librei eta ikusten dizkiodan alde positiboak, batez ere proiektuetan eta landuzkeo ikaslek nolabait erabakiak hartu eta nolabait beraien ikaskuntza bere gain hartzen dute. Ez da guk irakasleok proposatzen diogun zerbait, baizik beraiek juten dira esperimentatzen eta bere kasa edo ikasten. Eta niretzako hori oso garrantzitsua da. Eta batez ere erabakiak hartzen. Proiektu baten aurrean hartu behar dituzen erabakiak eta teknologia hauekin lagunduta, nolabait esateko beraien formakuntza eta beraien kompetentziak askoz gehiago areagotzen dira, ezta? Nolabait esateko betiko ikaskuntza klasean erakutsi egiten diate zer egin behar duten eta nola egin behar duten ikasteko eta aprobatzeko, proiektuekin eta horlako teknologiakin eta lan egiten ikasleek gauzak egiten dituzte eta erabakiak hartzen dituzte eta niretzako hori garrantzi handia dauka. Askotan hezkuntza mailan soluzio guztiak ematen dizkigu ikaslei eta horlako proiektuetan tortillari pixka bat buelta ematen diogu. Proiektu bezalako espazioak orain arte nik uste ez zegoela ezer horlako gauzak eta proiektuak eta horrelako sensibilitatea daukan personei eskaintzeko, ezta? Eta jende asko dago esperimentatzeko eta gauzak sortzeko grinarekin. Nik uste horrelako espazioak pertsona hauek elkartu eta beraien artean partekatuz eta taldean lan eginez gauza berriak sortu, ikasi, formatu eta pertsona bezala nolabait bere kompetentzi guztiak areagotzea eskaintzen dute horrelako espazioak.